Euskara Institutua Euskal Herriko Unibertsitatearen barneko erakundea da, eta Bilboko Abandoi Barran dago kokatua, unibertsitateak bertan duen Bizkaia aretoan. Euskara Institutuaren helburu nagusia euskara aztertzea eta ikertzea da. Euskararen gramatika, lexikoa eta euskara gizartean duen erabilera dira bere aztergaietako batzuk. Euskara Institutuak sareko euskal gramatika izena duen zerbitzua eskaintzen du. Euskararen lehenengo gramatika modernoa da, internet bidez kontsultak egiteko espresuki sortua. Sareko euskal gramatika, gramatika hutsa izatetik haratago, euskararen entziklopedia osoa da, gaur-gaurkoa, etengabe eguneratzen dena. Sareko euskal gramatikak du alako filosofia moderno batu nolabait esateko, zeren une genuna zen ditun materiala, inbeste material eta horiek sarean jartzea edozeinek ikusteko moduan. Niretzat arazo nagusi izaten da batzutan euskera aldetik, zozer argi ez daukadanea, non begiratu, zelan kontsultatu. Euskara Institutuaren webgunea oso erabilgarri da nitzat. Estatu Batuetan bizite, ezagututen dudan webgunerik osatuena dalako. Ez dago horren beste informazio dekon beste webgunerik. Nahi oso ondo etorri zantzat, bertso idatzik iteko eta hola, batzutan zaila izatea adierazi nahi dezun hori adierazteko hitz egokik bilatzea, denboraz justu ibiltzea, eta hortako web horri hau oso ondo etorri zantzat. Sareko euskal gramatikan, besteak beste, honako baliabideak aurki daitezke. Hizkuntzaren barneko xehetasunei buruzko informazio orokorra, sintaxia, historia, euskalkiak, eta euskararen korpusak eta hiztegiak ere. Maila diferenteak daude hor, eta orduan hortaz euskararekin arduratzen den edozeinek aurkituko duan non begiratu eta non ikusi. Korpusak hizkuntzaren erabileraren egiazko adibideak dira, gaur egun argitaratutako liburu eta prentsatik bildutakoak. Bertan, ez da 21. mende aurretiko testurik agertzen. Horregatik, webgunea egungo euskararen erabileraren isla dela esan daiteke. Eta batzutan termino zientifikoak edo topau gure dozenean euskaraz lan esan aldiren, interneten danerik agertan da, eta izin alda zuzena edo ez, baina ziora joan ezkero eta topau ezkero behar duzun berbea, badakizu zuzena da. Eta azkenik, hiztegien atalak beste hiztegiek eskaintzen ez dituen abantaiak ditu. Gaztelania euskara hiztegiez gain, euskal prosan hitzak nola erabiltzen diren ere azaltzen du webguneak. Aldaerak, zenbat aldiz atera den hitz hori prentsa idatzian, nola eta noiz erabiltzen duen aipatu hitza idazle batek, eta bestelako datu batzuk ere agertzen zaizkigu. Karreran nik uste importantia dela olako tresna bat eukitzia azkenean, nolabait hizkuntzia eta idazteko moduk eta garau berditeulako eta beti ezin dalako atea barrutik ez orduan laguntza bat eukitzia, hitz bat nola esan ez dakizunean, o hitz bat esateko beste moduan nahi dezunean bilau, ondo dator. Lexikoa atzo eta gaur hiztegiaren barruan aurki daitekeen beste zerbitzu bat da. Joan den mendetako euskara eta egungoa erkatzen ditu. Hitzek urteen poderioz izan duten garapena azaltzen da, eta hitz bakoitzak gaur egun tradizioan baino gehiago erabiltzen den ala gutxiago ikusten da, gezien eta koloreen bidez. Nire zalantza nagusiako lan gehiago izatea lexiko konkretua, zer zeta, edo seda, edo H batzuk, A hitzatzi batzuk. Sareko euskal gramatika ere sormenerako tresna baliogarria da. Euskal hiztegiaren maiztasun egitura atalak aukera ematen du ezaugarri jakin batzuetako hitzak topatzeko. Adibidez, demagun zenbait hitz bilatu nahi ditugula ela atzizkiaz amaitzen direnak. Datu hori sartu eta ezaugarri hori duten hitzak osatutako zerrenda agertuko da. Idatzizko bertsokin nahi dituzunean errimak landu nahi dituzu euki. Bapatekoan errexo onartzea errima batzuk ez izatea inonak. Bada, euskal literaturari buruzko hiztegi ere, idazleen eta lanen inguruko informazioa biltzen duena. Egungo euskararen hiztegia da, amaitu gabe baldin bada ere, gaur egungo euskararen gainean aurki daiteken hiztegirik zehatzen eta indartsuena, zalantza gabe. Proiektua garatzen ari gara eta horrek beharko ditu urte batzuk oraingoz gehiago. Orduan etengabe ari gara materiala sartzen, materiala sartua dagoena konpontzen, gaurkotzen, hori da eguneroko lana hori da.